Isilik! Ez dut ezer entzun nahi! Nik agintzen dut hemen! Zuok gazteak ez dakizu ezer nahi duzuen, eta ni hemen nago laguntza emateko prest. Baina horretarako behitu behar didazuen. Zuentzako onena besterik ez dut nahi eta. Txintxo ibili! Eta egin kaso sistemari, ondo bizi nahi baduzuen. Horretara nator gaurkoan, ondo porta zaitezten ziurtatzera. Eta beso azpian dakartzat mozan legeak. Lotu eskuak, zuen segurtasunerako da eta. Itxia hoa, bestela erratu egingo zarete eta. Emakumeak gizona baino gutxiago den moduan, gazteak nagusien menetara egon behar duzue, ala beharrez. Eta mundua horrela mantentzeko egiten dira legeak, zuen protestak moztu eta erratu ez zaitezten. Zuen segurtasunerako dira legeak, herritarren segurtasunerako. Beraz, adi! Inork sistemaren aurka eginez gero, inork bere kabuz pentsatuz gero, neurriak hartuko ditugu. Etorri nirekin lasai, txintxo eta isili. Nik erakutsiko dizuet bidea. Gaztiak, ez aitzatela engainatu. Mozalegen helburu bakarra zuek kontrolatzea da. Ez alduzue ikusten nola nahi gaituzte, lotuta isilik nahi gaituzte. Isilik gure engoeran gertatzen denaz ez hitz egiteko. Zapalkuntzen aurrean protestarik ez egiteko. Lotuta mantendu eta erreproduzitzeko. Eta horren bidean gure askatasuna murriztu nahi dute. Desjabetzaren kontra egitea zigortuz. Poliziaren gehiagikeriak trabatzea galaraziz. Kaleak hartzea debekatuz. Baina ez izan beldurrik. Euskal Herriko gazteantzat ez da berria errepresioa. Eta ezin izan duten moduan ezin izango dute. Aska zaitezte, apurtu zuen kateak. Goazen erakustera ez daukagula beldurrik. Argi daukagula zer nahi dugun. Eta nahi dugun hori beste eredu baten oinarritzen dela. Pertsona erdigunean jarriko duen eredua. Norbanako buru jabez osatutako gizartea nahi dugula. Parekidetasunean oinarrituta. Inongo loririak ez duela lortuko gazteriak isiaraztea.